San Sebastian bezpenaren ondorenak edo ondorenaren bezperak edo nola ere lehengoak nola zen? Zarrak berri? Donostiako danborra da. Kanal Sol bezala hasten da. Zer? Eta, hau da, Kanal Sol. Orain biak batera. Pentsatu. Baina horiek ez dira bakarrak noski. Esango duzue, zergatik daude hain tematuta emakumeak bigarren mailako biztanleak izateari uzteko. Hementxe duzue, adibide eraginkorra esan ezagun, zer dela eta halako kaxa baten gainean azaldu behar da gizonezkoa militarrez jantzita, eta emakume berriz pixka bat beheraxeago urketariz jantzita. Ikusten duzue, grafikoki azaldutako kontua dela lehen mailan edo goi mailan dagoena eta azpirago dagoena. Edo nola ere, San Sebastian hauekin gehiagorek eman dute eta horretan esango dizugu, mende bat badela emakumeak danborra jotzen ere ateratzen ausartu zirela, baina askok ez zuten berriz ere errepikatu nahi izan, hor ikusten duzu irudietan, dantzan .eusen sartu besterik ez duzue, eta duela 100 urte, kantinera izan gabe, edota militarrez jantzi gabe ere, danborra jotzeko aukera edo behintzat saiakera egin zutela emakumeak izan ere, oraindik ere badira, emakumeen parte hartzea onartzen ez duten danborradak, eta militarrez jantzi gabe danborra jotzeko aukera ematen ez dietenak. Ikusten duzue, honek oraindik ere emango duela luzerako, eta laburpena Antxon Telleriak. Eta ikusten duzue, Twitterrak zerresana eta jatekoa ematen segitzen duela, giza eskubideen Europako Auzitegiak adierazi duela, 1950 onartutako eskubide eta arautegia urratu egiten duela Donostiako, hor ez dakit danborrada edo danborrada den ederki, baina guztia ubiltzeko aukera eman dugu baita Antxon Telleriak ere. Gauzak gauza, goazen kalera eta ikerketa ere bai. Zuek zer zarete, gulak edo angulak, zertan dago gauza, Jeni Lopez, aurrera goazen Donostiako alde zaharrera. Iritsi da batez ere donostiarrentzat urteko egunik garrantzitsuena. Donostiako danborrada San Sebastian eguna. Horregatik gaude Donostiko aldezarrean. Eguraldiak laguntzen ez duen arren, badakizue, ez bazarete egun honetan kalera irtetzen, ez zarete donostiar petoak izango. Orduan, goazen donostiar petoekin hitz egitera. Zekiputakoa zara, gulak edo angulak? Gulak. Gulak nahiago orduan. Ba, eski angulak zitut probatu agia esan. Segaitzek ez dozuz probau? Ez daukat irurik, rontzeko ni. Pasetan da, batzutan pasetan da. Gulak, merkagoa dira. Ni ere, ez ezkigu gustatzen gulak, pero gulak. Ez zara izango donostiarra zu? Bai, pero gulak. Ez badatzu zen guztetan, danborra egunin bakizu jan itzen direla? Bai, jate ditut, pero... Guzte barik bebai, hori da, donostiar peto bat izetie. Guzteu barik, gula jaten deuz, San Sebastian egune dalako, ez? Bai. Aukera eman angulak, ez da? Angulak nahi zau. Zo segaitzik, bereziki? Bueno, probatzeko. Ez duzuz probainoz? Oraindik ez? Gulak probatu ditut, bakarrik behin nire bizitzan, ez da hitz gogoratzen bere zaboreaz, así que gulak, esango. Hombre, presioan aldetika, gulak, gulak daude prohibitibo. Bale, eta presioak entzun badugu, gulak ala pintxo donostiarra? Pintxo donostiarra. Ni nahiago ditut gulak. Ni pintxo donostiarra nahiago dut. Pintxo donostiarra. Niristako guztetan gulak, pintxo donostiarra esan biko. Pintxo donostiarra. Donostiko pintxoa. Pintxoa. Jalzu nonoz? Bai, Bale. Noski, bai. Esan kamarari zegozoa dan pintxo donostiarra. Oso. Gaurko egunean doinurik gogokona, zein da zuretzat, esan kamarari? Gaurko egunerako doinurik
gogokoena zeurie zein izango zan? San Sebastián martxa. A ber, eia, kantau kamarari. Bagera, guere bai, gu beti pozez, beti alai. Ondo. Ia lagun, zuk zer nahi zau duzu? Izada edo harria da? Neuk be, juergie. Izau duzu, izada ala harria da? Ba, ezin ja konparatu bat bestearekin biak. Ez bat esan bida bustin bizela. Bustin behar naiz? Ba, bueno, ba, izada. Horrek daukan goraka da, ba, itzala da, ez da? Izada, hasten dianean festak, nire jago dut. Ni ere askoz gehiago. Izada. Izada. Egaitzik. Emozioa, osea, amabitan ja hasten dela dena, gero ja da pixka txof zen ja bukatzen da, eta hurrengo urte arte ja berriz eta gehiago izango orduan, ba, nahiago dut izada. Jetxiera. Segaitzik? Harria da gehiago gustatzen zaidalako, Unión Artesanak ez da niretzako beste puntu bat dauka. Da, hemen gauz Raimundoren lagunekin, igual ez dakizuen orden Raimundo, baina sarriegi, Epa! Lagun, beste abestiren bat da, ikusi dugu zezenek, adibidez sarri-sarrina egin neula, beste... Sarrina ere oso polita da, baina niretzako unkigarriena eta politena San Sebastián martxa. Eta Quillo! Quillo! Emakumeak danborradan, bai ala ez? Noski baietz, beti. Bai, noski. Noski baietz, bai. Emakumeak eta idozin pertsona danborradan jotzeko aukera eta oniritzia eduki beharko luke, así que bai, perfecto. Kuadrilla ala elkartea? Zer nahi izan? Ez da erreza, Elkartea. Elkartean lagun asko daude, así que elkartea. Kuadrillak, lagunekin, kuadrillan. Bai. Kuadrilla. Obila batera, kuadrilla elkartien. Hori ba, dana batera behalda ez da. Eta zu zer, Donostiarra zera? Noiz hasi eta noiz bukatzen dire San Sebastianak zuentzat? Noiz ez diria gaur, orain txera estiko diara, orain ja danborra bat ikusteagoaz, así que, eta bukatu, igandian, ja, guretzat. Hasten dira gaur goiz-goizetik eta bihar bukatzen dira. Hasten dira gaur eta bukatzen dira igandean, hasten ganean ikastola. Bukatzen da zuretzako danborra da edo San Sebastian egunen. A ber, 48 ordu, ez? Alizan ez gero, bi seme alabekin zaila da, baina egiten dugu aldeguna. Hau ez nahi aitortu kamarari, baina ni ez naz oso danborra da sali, Berezik ez nazelako hemen egon inoz, Baina, bueno, noiz etorten bana zen, seguramente guzteko aten. Ez arago gau grabetan, ez da? Eta guazen mendialdera, aurrez iragarretako tragedia edota dagoeneko jakina zela, ofizialki jakin badakikulako eta Argentinak honezkero, heriotzak baieztatu egin dituelako. Nahi dugu egon familien ondoan gure babesa azaldu eta bere ondoan egon.
Amaia Agirre eta Iker Bilbaoren gorpuak bertan geratu dira eta heriotza baieztatu egin dute bertako ordezkariek, bertako erreskatelanak ezinezkotzat jota. Gauza konela bestelako kontu helduko diogu, baina urrunera joan gabe gaiari dagokionez behintzat. Elur kontuak albiste ditugu egunotan eta badirudi oraindik ere negu gorri hori hainbeste ez dakit desio baina atzeratzen ari zen hori, honezkero geuran delako eta momentuz bertan segituko dute temperatura hotz hauek eta paisaje zuriek noski baietz. Hori Araban eta Nafarroan temperatura hotzak noski baietz eta elurrak oraindik ere paisaje zuriak utzi bakarrik ez, temperatura hotzek ere oharra utzi dute eta oraindik ere arreta eskatzen digute. Eta hain zuzen ere, elur kontuak alde batera utzi gabe goazen erronkari aldera, izan ere, Izabaldean badakizue Usina zerrote den, elur izoztuaren partikulak haizeak ara eta ona darabiltzanak. Eta bestelako irudiak, baina orain urrunera joan da goazen Islandia aldera, bertan, Imanol Zuaznabar geografo eta fotografoak irudi hauetxek utzi baititu, Twitter sare sozialan utzi ditu, besteak beste, egunotan, Islandian duten elur ekaitzari dagozkion irudiak dira hauek. Kainoietako irudiak ere ikus ditzakezue bere Twitter kontu horretan sartuta azken orduotan publikatutako bideoak baitira hauek. Baita izeberg txikiak ere ikusi aldituzue inoiz bertatik bertara, Imanol Zuaznabarrek badu zorte hori eta horretan dihardu gainera ikusi.
Eta Twitter kontuei erreparatzen segituaz, memoria historikoari eta argitzeke dauden hainbat konturi helduko diegu, besteak beste, Yolanda González gaztearen heriotzarena. Bilbotarran Madrilen eraila izan baitzen, Batallon Basko Espainolek aldarrekatu zuen bere heriotza eta tortura, eta oraindik ere bere seme eta lagunek bere izena berreskuratzeko lanean segitzen dute, besteak beste bere heriotzarekin zerikusia duen persona bat lanean kontratatuta duelako baita gobernuak berak ere. Gaur egun horren gana bidean kanpainare antolatu dute eta hauxe bere filmari dagokion trailerra. Cuando llegamos a casa, las luces estaban dadas y estaba el bolso de Yolanda. O sea, a mí eso me llamó un poco la atención. Yo creo que ya estábamos vigilados porque esa entrada en el piso muestra que algunas cosas pasaban allí. El ataque criminal a Yolanda es un ataque muy directo a las movilizaciones estudiantiles que venían desarrollándose desde diciembre del 79 y que ya había dejado en la calle 2 muertos a manos de la policía. Sin tener en cuenta la opinión desfavorable del director de la cárcel en la que se encontraba Jean, Emilio Jean, uno de los asesinos materiales, le dio un permiso y se escapó ya de verdad y se fue a América. Y han vuelto a descubrir una vez más que este hombre está al servicio otra vez del Ministerio del Interior. No tienen intención de poner ninguna medida a nivel de seguridad para que cuestiones como esta no vuelvan a ocurrir. Es la primera vez en plena transición, cuando ves cómo van matando gente, cuando ves lo poco que vale la vida humana, cuando te toca a ti cerca, cuando es un ser apreciado, adquiere otra dimensión. Yolanda Gonzálezek 62 urte beteko zituken joan den San Sebastian egunean, urtarrilaren 20an, eta senide eta lagunek oraindik ere aldarrikatzen dute bere heriotzaren ardura zuzena izan zutenak urte luzez segitu izan dutela hainbat operazio berezietan parte hartzen. Bide horretan esan da bezala aldarrikapena egiten dutena, gertatutakoa argitu bakarrik ez, gertatutakoaren erantzulei tratu berezia ez ematea edo eta behintzat tratu berezi horren arduradunak argitzea. Eta kultur kontuei helduko diogu, baina genero ikuspegi batetik izan ere, boilera den erromeria, da egunotan, sare sozialetan ikusi ahal izan duguna. Urdin elektrikoa tartean Bilbotik izan da, ikusgai izan den azken estenografia. Arrasatearrak dira holtza gainean ikusi ditugun, bai Ekine kanta autorea eta baita La Furia rap abeslaria baita ere. Baina Arrasatera bertara joan ezkero, bestelako doinuak baita ere, oraingo honetan Gaztetxetik. Horixe beraz Arrasateko Gaztetxeko Instagram kontuan ikusi dugun azken abestia, joan den asteburu honetan jasotakoa, baina bestelako konturik badugu izan ere aizue. Kolpez kolpeko YouTube kanalan nola dijoa kontua. Audientzia datuak hausteko moduan baote gabiltza, goia joko ote dugu. Jenny López, zein da azken ordua? Ze kristo gertatzen da bonantzaren bideo bihurriarekin?
Eta azken berrietan nola ez berriz ere kolpez kolperen YouTubeko kanala dago. Zer dago bertan YouTubeko kanal horretan? Bonanzaren bideoa noski. 20.000 ikustaldi baino gehiago ditu oraingo honetan eta goraka doa. Sartu gure YouTubeko kanalera, kolpez kolperen YouTubeko kanalera eta bertan diren bideoa ikusi merezi dute eta. $10, $12, $15, oops, stepping on them. It's black, anyway. Zunere jaun, ni berri zure txalan, olerkaritza ikasten. Eta kultur kontuei heltzen segituaz, zen egiten Pasaia, Ondarroa, Tuteran, badirela horma irudiak aintzat hartzekoak eta mundu mailako sailkapenean honezkero kokatu dituztenak, aizue, berri gehiago, Ane Garitaonandiaren eskutik. Hori beraz, horma irudiei dagokienean. Eta sare sozialetatik heldu zegun beste konturik, orain honetan pixkanaka kirol kontuei helduaz. Konkisekin zer gertatzen ote da sare sozialetan, bat baina gehiago bintzat, konforme ez omen. Eta konkistatu, erdarak euskara edota zein ote den, besteak beste, zerbitzu publikoa jokatzen duen, telebista kate publikoan hainbeste baliabide jasotzen dituen konkiz delako saioarekin. Eta mentxe duzue irudia, zue ikusgai jarriko dizuguna, sare sozialetan ikusi ahal izan duguna, gaur 8:00 alean, Beñat Gaztelumendik, Unai Gaztelumendik barka, egindako afitxaren irudia. Euskaldunak erdaraz ikusten duzue, ikurrina eskutan bai, baina ahotan erdara, eta horrek zer esana ematen zuen aurretik, baina bai dirudi oraindik ere gehiago emango duela, eta Twitteren esate baterako hainbat ikusi dugu, baita WhatsApp bidezko komunikazioetan, hainbatetan, atera den afitxa izan dena. Jarraipen emango dugu, bestelako kontuak baditugu, eta horrekin aipatu nahi dizueguna, aizue, akats ortografikoak baina euskararen erabilera, ikusten duzue Samamesen jarritako pankarta horrek zer esan ematen duela, eta lehoiek eta koroarik ez, kororik bai, eta zentzurretan lehoien armailan ageri den akats ortografiko horren festa, ikusiko duzu ez dela koroa kontua soilik, eta baten batek kexa azaldu duela, akats ortografiko duen pankarta erraldoia bertan ikustea, Samames katedralan ikustea. Horrek zer esana eman du, baina besteren batek alaxe erantzun dio. Eta euskararen erabilera sustatze aldera akats duna baldin bada ere ez ote da onartu behar, eta tirada horretan, aizue, ikurrinari helduko diogu, konkiz aipatu dizuegu, ikurrina euskaraz, erdaraz, lehoiak zuzen idatzita ala ez, baina ikurrina hemen alaan, aizue, txirrindularitzan, igual dio non jokatzen den norgehiagoka, manden poelek irabazetako norgehiagoka baldin bada ere. And now they line up, Van der Poel's got the front, Wout van Aert on the wheel, who's got the biggest kick towards the line out of that corner, Van der Poel carries the speed, ooh, Wout van Aert rides the barriers, but Mathieu Van der Poel... Eta ikur kontuekin, Osasunaren norgehiagokatan zer gertatuko ote da aurrerantzean, ze oso serio hartu dute gorritxoek segurtasun zaindariek ustez eurek hartutako erabakiaren praktikara eramatea. Aurrerantzean ez ote da josiko
ikurrain batez, ikurrina eta Nafarroako ikurrez sadar, edota gorritxoak doazen edo nolako toki horietan? Tira, ikus ezagun zer duten esateko gorritxoek, zehazki ikurrinak kendu zizketen gorritxoek. Me han quitado esta bandera me la han quitado la Policía Nacional, me la ha confiscado hasta después del partido. Esa gente que vela por nuestra seguridad me ha quitado esta bandera, sin darme explicaciones. Azkenean hemen badago talka bat, inposatu nahi zaigun futbol negozio ereduarekin, lehenetsiz interes ekonomikoak eta guk planteatzen dugu futbol herritar bat, zalegoaren bueltan antolatuta eta planteatu duguna da onartezina dela aurreko asteburuan gertatu zena, ez dugula beste behin ere onartuko, salatuko dugula eta badela garaia muga jartzeko poliziaren eta segurtasun zerbitzuen zereginari eta errespetatzeko osasuna zaleen oinarrizko eskubideak. Eta Araba ez dugu astuko, baina hori biharko utziko dugu. Arabatik Alabesek 102 urte bete dituelako, baina gaur denboraz justu gabiltzan ez. Azken txanpari helduko dugu eta goazen mendi lasterketa horiei azken ukitua ematera. Izan ere, astegun honetan Gandiko Garingo mendi lasterketa jokatu da, eta Irati Zubizarreta eta Aitor Zunzunegi izan dira garaile. Goierriko Hitzaren YouTube kanalan dituzen irudiak dira, Gotzon Aranburuenenak, horrekin esango dizugu adio gaurkoz. Bakizu baina, egunero duzuela hemen kolpez kolpe albistegi zerbitzua, eta asteazken larunbat eta igandetan berriz, ekipo zabalagoarekin, gaueko saio berezi hori, baina ezaztu, kolpez kolpeat hemen egunero bakizu YouTube kanala, TikToka, Instagrama, Twitterra, etorri, zatozte, berzetu zugu. Venga, va. Que pinche seamos. Va.